hau zirkuito potoloa, 3 operazional eta 6 erresistenzia. Eta eskatzen digute irterako tensio hau VO kalkulatzea. Bueno, bintzat, irabaztena ez dut eskatzen. Baina ikusta zue. Hemen, ikusi behar dugu lehen da biziko gauza da, bloke bezala daudela adibidez hemen operazionala konfiguratuta nola dago hau buffer bat bezala dago, edo tensio jarraitzaile bat bezala. Gero, hemen daukagu beste hau ja teorian ikusi dugun oso antzeko bat daukagu ikusita. Hau da, amplifikadore inbertsorea, ez da? Bai, amplifikadore inbertsorea. Bere irabazpena da minus R2 zati R bat. Eta serien daukagu hemen, beste zirkuitotxo bat, beste bloketxo bat, daukala antza amplifikadore ez inbertsorearena. Gauza da hemen daukagula resistenzia bat, baina resistenzia horrek zer egiten du hor. Zeren hemen intensitaterik ezin denez pasatu, hor ez da erori behar tensiorik, ez da bat eraginik erresistentzia horrek. Beraz, serien ikusten dugu hemen amplifikadore ez inbertsore bat, amplifikadore inbertsore bat eta buffer bat. Orduan, hau ebazpen osoa egin beharrean, kalkulatu behar dut VO bloke bakoitzaren irabazpena kalkulatuta. Zionez hemendik, ikusi behar dut tensio hori buffer horrek nola eramaten duen honutza, gero kalkulatu behar dut hemengo tensioa honen irabazpena erabilita, eta gero hemengoa honen irabazpena erabilita. Kalkulo gehiago egin gabe, baina ideiatxo horrekin. Kaskadan edo, serien daude amplifikadore operazional blokeak edo subzirkuitoak. Hasi gaitezen ia. Begira, hemen 0 voltio. 0 voltio. Orduan, hemen 6 milivoltio, A2. Hemen intensitaterik ez daukagu. Sarrera hau impedantzia edo resistentzia ondia duenez, intensitaterik ez dagoenez, hemen ez da erori behar tensiorik. Beraz, 6 milivoltioik izan behar ditu ere bai, hemen. Hemen dugu 6 milivoltio. Vale. Orain, operazional hau dago berrilikadura negatibarekin. Beraz, tensio hau hemen izan behar dugu. 6 milivoltio ailegatzen dela, begira honutzen jo. 6 milivoltio. Orduen, buffer, amplifikadore operazional konfigurazio honek egiten duena da, eraman tensio hau honutza. Besterik ez. Kalkulatu dugu zirkuituaren eren bat. Bale, orain kontuan hartu behar dut, konfigurazio hau dela amplifikadore inbertsorea. Inbertsorea bai. Inbertsorea. Eta honen irabazpena, VO zati VI, irabazpena G, da minus R2 zati R bat. Orduan, hau xerabili behar dut, tensio kalkulatzeko. Irteerako tensio, adibidez, gaudiot hemen, VA. Orduan, VA, dala bloke honen, teorian ikusi dugun VO, da, sarrerako tensioa, kasu honetan, 6 milivoltio, bider, bloke guzti honen irabazpena, ja, teorian kalkulatu dugula. Dela hau, irabazpena da, minus R2 zati R bat. R2 goikoa, 30 kiloohmio, zati 10 kiloohmio. 10 kiloohmio. Eta hau da, VAan daukagun tensioa. Zin arraxa, Hau zati hau da, 3, beraz, izan behar dugu, 18 milivoltio. 3 bider 6, negatibo. Ui, zein gazten zaizkia ia beti. 18 milivoltio. Bai, ez da? Horixe da bai. Negatiboak. Bale, orduan, VA kalkulatu dugu. Eta orain zer daukagu hemen? Hemen daukagu resistentzia bat, hemendik intensitaterik pasatu berreztena, beraz, hemen izan behar dugu VA ere bai. Eta bloke hau, izango zen, amplifikadore ez inbertsorea edo positiboa. Ez inbertsorea. Eta kasu honetan, honen irabazpena, hau da, VO zati VI, kasu honetan VO zati VA, irabazpena da, teorian kalkulatuta daukazu eta ariketetan 1000 aldiz, bat gehi R2 zati R bat. R2 zati R bat. Orduan, orain, hori erabiltzen badegu, bloke honen irterako tensioa izan behar da, VO da berdin, sarrerako tensioa, minus 18 milivoltio, bider bloke guzti honen irabazpen osoa. Dala, bat gehi R2 zati R bat. 8K, zati berrogeika. Berrogeika. Eta hauxe da, ariketa honen eskatzen diguten balioa. Orduan kalkulatu ezagun, ja, fuera, 8 zati berrogei, bale, egin ezagun. 8
zati berrogei, berdin 0,2 gehi bat, berdin hau. Bider amazortzi, berdin 21,6 milivoltio. Negatibo, minus 21,6 milivoltio. Horixe da, daukadana, emaitzetan, bai. VO, minus 21,6 milivoltio, bloke bakoitzaren irabazpenak erabilita eta zirkuito guztia berriz ebatzi gabe. Aurrera.